Kaixo Patxi! Kaixo, Jeni. Zer Ondo zu? Ondo, zu ezagutzeko gogoak. Poste naiz. Bekia gogoa, irungoa zera, ez? Bai, Irunen bizi naiz, baina, bueno, Hondarribin nahi dut bizitza, beti. Eskola eta Beti, txikitatik ja eskola eta gero arrauna eta... Behiako Hondarribitaka sentituko zera igual, ez? Bai, bueno, igual zaite gila esan. Igual zer. Nungoa... Komentatu duzu, agauna, zergatik hasi zinen agaunean 2011 urtea. Ba, egia esan, lagun batekin egin nun zea udako kursilloa, eta gustu hartu nion, eta probatu nun, eta ja lehenengo urtean ja hasi nintzen tope, eta gustatu zitzaidan, eta hori. Zer deskubritu duzu agaunari esker Patxi? Ba, dena. Egia esan dena, lagun asko, lehenengoa, eta nire izateko era. Guztiz, bai. Azkenean nire burua moldatu du, guztiz, nola pentsatze dudan, gauzak egiteko momentuan eta erabakiak hartzeko momentuan, ba, pixkat moldatzen zaitu, ez? Kirola orokorrian, eta arrauna, ba, kirol exigentia dela, pues, nik uste oaindik gehiago. Esan daiteke agaunak balio izan dizula gehiago ezagutzeko zu. Bai. Eta nire limiteak ba, pasatzeko, eta bai. Hasita beldurrak zenituen edo ez. Egia esan ez, hasieran ni txikitan saiatu nintzen ere futbolean ibiltzen, oso txarra nintzen, ziaten Hondarribiko taldean hartu, eta hartzen un kirola nire egon oso potolo, eta niretzat kirola zen pixkat jolasteko, eta gustatzen bazitzaidan ondo, baina orokorrean ez zitzaidan gustatzen, ze gizeran egonez, nintzen oso abila eta trebia kirolatan, eta arraunera hasi nintzen, eta bueno, gustu hartu nion, eta ez zitzaidan gaizki eman. Agaunak hemen dizunera bizitzeko modu bat, ezagutzeko gaitasuna, hobetzeko gaitasuna, ze esan duzu kilo batzuk gehiago bazenitula garaia horretan, baina horrek ere hobetuko du zure egoera eta ez. Bai, lehenengo urtean ja gustuakin hartu nun arrauna, eta ja lehenengo urtean jetxin nituen 6 kilo, eta, bueno, hortik aurrera nire erlazioa janariarekin ere izan da nahiko bitxia, baina ezagutu dut, honi pentsatu dut, badugula nahiko gaitasuna, gorputza moldatzeko gure janaria eta kirolaren bitartez, eta hori ikasi dut, ze garrantzitsua den janaria eta kirola, ez? Bai, bizitzarako, egunen, osasunarentzat eta dozerrentzat, azkenean gai eta kapaz izatea bana duzuna egiteko, ez? Bai gorputzakin eta bai dozer gauzan. Patxi, komunikatzen duzu zerbait normala izango bezala. Eta normala da, ojo, baina sekulako aldaketa izango zen zuretzat, ez? Bai, bueno, dena bezala gutxinak ematen da, eta orduan etzea hainbeste konturatzen nik uste, baina, bueno, adina ere pixkat komplikatua zen, eta orduan aldasketak asko izan ziren, eta ez dakit zerri esker izan zen, baina, bueno. Agaunak ere emango zizun lagun pila bat, ez? Ba, ez hainbeste, bai, eman dizkit, baina ni izan moduagatik, ni itxin nintzen asko arraunera.
eta arraunatik kanpo ziren gauzak ez nitu nahin beste disfrutatu. Eta enun nahin beste arraunetik kanpoko bizitza egin taldekidekin. Ni itxi asko arraunera, eta ja, 17-18 urtetatik nintzen asko itxi hobetzera, eta niretzat hobetzera laguntzen ez zitzaidan gauzak, initu pixkat baztertu. Eta orduan aldertatik ni nire burua inun pixkat baztertu taldeaz. Orduan, taldeko lan hori zu modu desberdin batean bizi izan duzu, ez? Bai, azkenean talde barruan ni beti prest edo zein laguntzeko, eta talde barruan giro ona egon da beti. Gaina Hondarribin nik uste orokorrean beti egon dela giro oso ona kategoria guztietan, infantilitatik seniorrak arte, osea, talde giroa oso ona da, baina ni hortaz kanpo, arraunaz kanpo, enun nire partetik asko jarri giro hori lantzeko. Baina, agaunak ere denbora asko kenduko zizun, ez? Bai, bueno, azkenean, lehenen urtetatik, lehenen infantiletan entrenatzen genuen 5 egun seguro, 6 nik uste Espainiako txapelketa hurbiltzen seguro, eta bai, azkenean, zure ingurumena da pixkat arraunak, ez? Azkenean egiten da pixkat zure prioridadea bihurtu, eta zure bizitza pixkat arraunaren inguruan moldatzen duzu, honi behintzat horrela egin nuen. Eta agaunak adibidez komentatu dituzu txapelketak berehala zeinen txapelketetan juten edo nola izan zen hori. Bueno, Hondarribin infantiletan Orioko estropadetara ligako estropadak, eta gero Frantzira, Kazobon, Ligur, estropadetara juten dire urtero juten dire infantiletatik, juvenilak arte, eta urte batzutan seniorretan ere. Eta hasten zean pixkat mugitzen, eta ikuste duzu igual kirola beste modu batean, pixkat serio hartzeko, eta entzute duzu, hasten zera arraunean, eta entzute duzu joan den urtean Espainiako txapelketetako historioa. Eta jungo naiz Espainiako txapelketara, eta ikuste duzu beste modu batean, ez dela beste kirol batzutan agian maila batera iritsi arte, ez duzu Espainia mailan txapelketak o kompetizioak izateko aukera hori, ez duzu ikusten, ez duzu pentsatzen, planteatzen, baina arraunean bai, eta lehenengo urtetatik hori ikustea nire buruantzat, izan zen como nire dut hor egon, eta ondo egin, eta saiatu, eta bueno, sortez, lehenengo urtean Espainiako txapelketan 8koan lortu genuen zilarra, eta horrek emate dizu beste bultzada bat. Eta nolako da Espainiako txapelketa batean pateratzea, zerbait ez egiten dugu kontxa estropadak, begotaz egingo dugu, baina nolako da Espainiako agaun txapelketa bat. Niretzat nahiko espeziala. Izan nire lehen urte hortan aurkigun mugikorrean, Hondarribin juvenilak arte egin dut bakarrik aurkigun mugikorra, eta eukinun pixkat aldaketa hori, bai fisikoa, bai mentala, bai nire bizitza aldatu zen asko urte batean, eta batean ikustea urte batean 16 kilo jetxi lagun berriak egin, eta Espainiako txapelketan borrokan egotea irabazteko, eta azkenean ikustu duzu beste modu batean dena, eta emate dizu hori bultzada eta goguak eta motivazioa jarraitzeko orduan. Eta jakingo zenuke esaten ze desberdintasun dago Espainiako txapelketa eta adibidez. Hemengo kontxa bat adibidez. Ez dakit oso ondo nola esan, ze kontxa beti bizi izan dut kanpotikan. Ez dut... Kontxa edo, hemengo beste bat.
Bueno, a ber, trainerutan ja hasi nintzen seniorretan. Orduan, ikusten da agian beste heldutasun bat, beste prozedimendu batzuk, azkenean niretzat ere mentalki Espainiako txapelketak badute disfrutatzeko puntu hori, o nire memoriatan dago gaztetasun hori, eta jolasak, eta igual traineratan bizi izan dut gehiago seriotasun hori, baina nik uste dela hori, adinagatik. Baina azkenean arraunean bai traineruan eta bai aulkimo gokorren nik uste Espainian badagola maila desente, eta nahiko profesionala dela. Seniorretan ere Espainian mailan ondo ibiltzen direnak exigentzia handia dute, eta Non esatea Espainiako txapelketak. nik arraunein dut beti Bañolas eta Sevillan. Baina bere egin dire Castrelgo Miñon, eta uste dut duela gutxi Legutianon ere gintzala bat, uste dut. Ja nago pixka arrauna eskanpoi hautzen nun duela urte batzuk, eta egia esan ez nago oso eguneratua, pero, bueno, nik uste bai etzintzala. Onda bebi emazten ditun okogoiz bonago 2019 zate, ez? Ez, gero 2021 uste dut izan zela azken urtea. Bai, uste dut bai. Euskolabai eguneratu datuak mesedez zebeogu hankasaltzen dugu. Benago zagautzeka juntzinen, ez? Bai. Arraun utzi behar nun, ze nire azkeneko urtea Hondarribin izan zen 2021 hori, eta urte hortan Hondarribin lehenengo taldean dinamikan sartu nintzen ja neguan, pixkat udari begira, igual salto emateko ja lehenengo taldean arrauna egiteko, eta nire buruakin izan dituen arazo desente, bukatu nun janariarekin harreman txarrarekin, bukatu nun nahiko gaizki psikologikoki, eta uda hortan ja enun arrauna egin, eta hurrengo urtean, orain denborakin ikusita igual beldurra, o igual errespetu hori ikusita berriz ez nula nahi gauza berengatik pasa, erabaki nun arrauna ez egitea, eta Aser Puertasek egin zidan deitu, zarautzen entrenatzea gola, eta Mikelek komentatu ziola enuela arrauna egingo, eta Txalokin eta Mikelekin egon zala izketan, eta igual deituko zidala, eta bueno, deitu zidan, eta printzipio batean ezetko eman behar nion, baina egun batzuk egon nintzen pentsatzen, buelta ematen familiak inizketan, bere momentuan nire neskan zanakin izketan, eta azkenen erabakin nun, baiet, zarautzen probatzea, eta ia esan oso konten, ze arraunaz aparte zarautzen pertsona bezala asko hasi naiz, eta han ezautu ditudan pertsonak, markatu naute egia esan. Eta onda bebitek kanpoa alteratze horiek nabarituko zenun, ez? Ze ordu gate bakarrik onda bebi ezagutzen zenun. Bai, ikuste duzu beste klub bat nola funtzionatzen duen, bai struktura aldetikan eta bai pertsona aldetikan. Ikuste duzu entrenatzeko erak aldatzen direla, eta, bueno, ikaste duzu danarik, konparatze duzu, eta, bueno, gauza batzuntzat hobe, bestentzat diferente, baina bai, asko ikasten da. Eta zuri, nola egin zitzazu klubeko aldaketa hori, ze klub guztiak ez dira beginak, ez dute bekin
funtzionatzen eta nola bizi izan duzu aldaketa hori. Oso ondo, oso naturala, bueno, azkenean Asier izan duzan nire entrenatzaia Hondarribin Betraineruan, eta klubakin harremana beti izan da oso ona, ni txikitatik naiz Hondarribiko kanteranoa, eta beti harremanakin, klubakin harremana oso ona izan dut, beti laguntzeko prest egon dira, eta ikusita ere nire situazioa, eta igual mentalki negola oso ondo, klubak gauzak oso erresi egin zituen nire fitxa zarautzen zeditzeko, eta inongo arazorik gabe, ondo. Zer duki behar kontutan batez ere agauna egiteko unean zure kasuan. Egia esan da, inoiz planteatu zuen zerbait. Naturala. Bai, juten naiz, eta saiatzen naiz aldudan oberen egiten, entrenatzaileak esate dutena betetzen, eta, bueno, Hondarribin badago arraunkera bat nahiko markatua, eta nire ustez ona dana, eta hori kontutan izana, hortan saiatu. Gero, ona egitek zagautzera juntzinean ere entrenamenduak zuretzat aldatu egingo ziren. Ja, zagautzeraino joan behar izana, ja egunero, eta hori ere nabarituko zenuen, ez? Bai, baina egia esan ondo hartu nuen, niretzat kotxe hartu eta zarautzera jun, aiara entrenatzeko, zen mentalki deskonektatu bezala, ez? Hondarribirun hortan utzi nire bizitza lana eta familia, bikotea eta hori dena, eta zarautzera jun arraun egitera, pixkat aztu, hango lagunekin, eta mentalki pixkat, kotxeko bide hori zen pixkat deskonexioa bezala, ez? Bidean, entrenamenduan pentsatu, nire gauzatan, eta ondo eraman nuen. Zeno galdetu dizuz, hasieragatik, baina ikusita egin duzun urte askotako ibilbidea, zein esango zenuke izan dela zure helburu nagusia agaunean. Edo ez duzu helbururik eduki. Bai, baina beti helburu bat jarri izan dut, eta lortu badut, pixkat gora gauz egon beste helburu bat jarri dut beti. Eta azkenean, ni mentalki esango nizun, bai aulki mugikorrean eta bai traineruan, ez ditu dala lortu nire helburuak, bidean lortu ditut beste helburu batzuk, baina jarri nuen azken helburua ez dut lortu. Espainian, aulki mugikorrean izango zen, Espainiako selekzioan arrauna izan egina, enun lortu, eta Hondarribin lehenengo taldean arrauna egitea, eta ere enun lortu. Orduan, alde hortatikan, bidea lortu izan ditut gauza asko, baina nire azken helburuak ez ditut lortu. Eta bide horretan lortutako helburuak zuk jarritakoak izan dira edo bidean sortutakoak dira. Ez, ni jarritakoak, bai. Aulki mugikorrean kontatu dizudana, ez? Lehenengo urtean, bigarren postu hori bai, etorri zela pixkat pentsatu gabe, enun espero lehenengo urtean, Espainiako txapelketan bigarren egitea. Niretzat, Espainiako txapelketan, Hondarribiko lehenengo zortzikoan, ontzi potente hortan, Hondarribin zortzikoa beti eman zaio garrantzia handia, zortziko hortan sartzean niretzat handia izan zen, eta logro handia izan zen. Orduan, bigarren postu hori bai, etorri zala pixkat de gratis. Baina hori ikusita bai jarri nula ja nire buruan, saiatza irabaztea. Eta kadetetan, nire taldekidekin lortu genuen Espainiako txapelketa irabaztea, 4 zinan.
Eta hor gero izan zen ja juveniletan saiatzea selekzioan sartzea eta hor ez nun lortu. Eta seniorretan, nire lehen urtean nire helburua zen betraineruan, Hondarribiko betraineruan titularra izatea, lortu nuen. Eta hortik aurrera, nire helburua izan zen lehenengo talde hortan sartzea eta bertan arrauna egitea bai Euskolabel Ligan, bai Kontxan, bai altzen guztietan. Suposatzen dut, kirolean egon behar dela frustrazio momentuak, bai ala hori dago ikasteko bat zegoen, kirolean epiluga bainok beti izan ditugu frustrazio momentu bat, adibidez, zure kasuak gogoratzen ezara frustrazio momentu horiek eduki duzu honela, Kristona. Bai, Astero igualez, baina bai, ze azkenean zu saiatzen zea exigentia izaten eta bide hortan gauzak ondo nahi duzun bezala ez direnen atetzen, frustrazio asko. Baina hortaz ikasten da, eta jakin behar da frustrazio hori eramaten ere, eta ikasten da. Frustrazio hori eramaten, eta hortaz indartsuago egiten, eta frustrazio momentu horietan zure buruari esaten orain emango dut gehiago, eta orain hemendik ateko naiz indartsuago, eta ikasten da, bai. Eta ikasketa hori eskerrekoa egiten da, gero beste momentu batzutan, egezago alteratzeko zulortuk ez. Bai, eta bizitzan, gero bizitzan edozein gauzatan, ni askotan arraunari eman diot bizitzari, baina garrantzi askoz gehiago. Bai, Eta orduan arraunean izan ditudan frustrazioak izan dira bizitzan izan ditudan beste arazo batzuk, baina handiagoak. Orduan niretzat mentalki gauza horietatik atetzea ematen zidan mentalki kapazidade hori esateko. Hau aurrera atera badut, nola ez dut beste gura ateko gutxigo bada. bai. Orduan alde hortan, ikasten da, eta erabiltzen da, bizitzara ematen duzun zerbait da, eta hor betirako. Agauna daka beste kirol batek ez duena beti esaten dut. Zu pilotaleku batean jontezea eta pilotalekua beti dago berdin. Agaunean itxasoa jontezea, baina itxasoa ez dago berdin egunero, ordu beste faktore bat. Agaunlariak itxasoa gaineko egara egokitu behar zareten olaba. Hori nabaritzen duzu edo. Bai. Azkenean esan duzu, eta oso ondo esan duzu, itxasoa hor dago, egunero dago modu ezberdin batean, eta zu horrea junbartzea eta alik eta hoben egin. Orduan, ikasi behar duzu egokitzen, eta ikasi behar duzu situazio bakoitzan zer egin, nola egin, eta frustrazio horik aurrera eramaten. Ze batzutan, aizia kontran, eta zu kristona ematen, eta ontzia ez da aurrera juten, eta zu saiatzen zea, eta ez da aurrera juten, eta segi. Eta beste batzutan igual, ez duzuen besteko indarra jartzen, o hainbesteko intentzioa, eta bapatian ez dakizu zergatik, ontzioa bakarrik doa. Eta, jakin behar duzu, situazio bakoitza eramaten. Batzutan gauzak erreixo etortzen dire, bestetan zailago, eta bilak hartu behar dire ondo. Baki, estopadetan leheno komentatu dugu, estopadak ederrak izango dira eta hau egon da, polita izango da, ez? Bai.
azkenean, txikitatik ikusi duzu, azten zea arraunen, eta ja sartzen zea pixkan mundu hortan, eta ikusten duzu telebistan, seniorrak direnak, estropadatan, eta pentsatzen zea zu hor barruan ikusita, eta behin barruan zaudela, ez beti, azkenean mentalki oso presente zaude, eta momentuko gauzak zaude pentsatzen, baina gero igual etxean zaude, eta esate duzu, ni duela 8 urte, 10 urte, 12 urte, esaten nun, hor egongo naiz, eta orain gaur goizean hor egon naiz. Horrelako momentuak ere badaude, ez? Eta pentsatzen duzu, eta gogoratzen zera, eta posten zera. Agaunak emango zizun bidaiatzeko aukera, ez? Bai. Espainian zehar aulki mugikorrakin, Bañolas eta Sevilla, gehien bat. Gero kadetetan Euskal Selekzioakin joan ginen Frantzira, hor iparrera a los Juegos Náuticos Atlánticos, uste dut deitzen zirela, horrelako zeuze. Eta horrera joan ginen ere, eta traineruakin Euskadi kosta guzia, eta Cantabrian, dexente. Orduan, ikuste dituzu tokiak, eta egia juten zerala arraun egitera, orduan igual mentalki etzea fijatzen hainbeste gauzatan, baina ezagutzen dituzu tokiak, eta ondo dago. Orduan, galdetuko banezu, kai edo portu bategatik, zein datukizu gogoga. Polita edo arraun egiteko? Esan biak, polita eta arraun egiteko. Arraun egiteko, Castron izan ditut estropada oso polita. Bai. Eta polita Hondarribi. Gainera daka Puerto Deportivo hori eta. Polita izan baino, bikote bat eukinun eta nostalgia sentitzen dut Hondarribikin bai. Baina polita da. Oso polita. Suerte handia dugu Hondarribin. Baina handia da portua eta bai. Baina kuriositate badaka, igual hankasagetzen, baina igual zen hortako zaudezu zuzentzeko. Beti komentatzen dugu agauna kantauri itxasoa Galiziaino dagoen kosta zatioi, baina zu Irun eta Urbi aldean bizitza eginda eduki duzu aukerarik Frantzia aldean agaun egiteko edo ez? Ez dut inoiz Frantziako, Hondarribi leno, Abiron Bayona klubakin, aulkimugorko klubakin, bazuten harreman handia eta juveniletan bai Hondarribiko batzuk Frantziko txapelketatara eta bai Bayonako batzuk gurekin Espainiako txapelketatara arrauna egitera etorri izan dire. Baina hortaz aparte ez. Nik kontu badakaten beti publikoakin. Ez da ezagatik, baina beti kaberatu iten, bakizu ezagatik jende asko pentsatzen du traineruak eserita zoaztela. Eta ez zoazte eserita, Nahi bai. Ez. Enkajatu azoaz, eta Ipurdiko averia hor dago. Ipurdiko
muskulatura ondo landuta dago, Bueno, egiten da, eskutan bezala egiten da kaio, egiten da Bai. ireki, ampolla bezala hor, sakroko zona hortan, eta hor ni purdiko gaberia, heridarekin sufritu izan dut. Eta gainera beste kontu bat nire esako gustatzen zeldana. Agaunera talde kirol bat. Zer esan nahi du horrek konpromesuaz aparte esan nahi du dena batera junbeatzeala koordinazio bat egin behar duela. Agauna egiteko garaian hori dena ere entrenamendua eta lanketa bat suposatuko du, ez? Bai, azkenean neguan adibidez, hori asko lantzen da, batera jute hori neguan hasieran ez dituzuen beste indarreko seriak edo serie azkarrak egiten, Hondarribin behintzat, eta lantzen da gehiago bloke hori, lantzen da gehiago denak batera jutea, denak arraunketa berdina lortzea, denak gesto berdinako antzekoak lortzea, gero hori trasladatzeko serie azkarretara, serie indarreko serietara, erreixago juteko. Agaunean zabiltza hogei edo ez? Ez, orain ez, ja duela urte terdi bi urte utzi nun. Zergatik. Burua. Bai. Burua ja pixkat pasatan egon. Bai, psikologikoki burua nekan blokeatu arraunakin, eta ja niretzat gehiago zen sufrimendua plazerra baino. Baina urte asko eman dituzu agaunean, nola balogatuko zenuke urte horiek bere osotasunean. Berriro errepikatuko nituen dudarik gabe. Bai. Bai. Jakin. Igual, jakinda dena eta iguala errepikatuko nuen. Oso pozik bizi izan naiz arraunakin, eta asko ikasi dut hortaz. Orduan, errepikatuko nuen dudarik gabe. Ikasketa agaunaz aparte, zuke bizitza daukazu, nahiz eta bizitzaren engendi bat agauna dituzikotu, baina patxia guguk bere bizitza du, bere familia, bere etxea, bere lo egiteko tokia, eta bere ikasketak zer egin zenun behin eskola bukatuta. Gauza asko, bukatu ere gutxi, eta bukatu nuna elektrizidadea. Eta zer hasi zinen? Hasi nun robotika eta hasi nun dietetika. Osea, ze polita dietetika. Bai, baina berdina, buruagatik, bai dietetika eta bai arrauna utzi nun batera. Bai. Eta dietetika nun hasi zinen? Irunen, Playa Handi institutuan, goi mailako gradua. Eta robotika ere utzi zenuen edo? Bai, utzi nun ere, bai. Dena burua, nire burua gauza onak eta gauza txarrak. Eta lana zaude? Bai. Nun? Irunen egon naiz udaletxean alumbrau publikon, eta orain nago aitakin lanean. Ikasketak izan ditugu, baina musika ere entzungo duzu. Ze musika entzute duzu? Gustu aldetikan asko aldatu dut, eta beti gehien entzun izan dudana da rapa. Rapa. Bai. Te pega, baina elkarrizketa hasi dugunean
egiten hasi zea, eta esan dut, bakatu, baina esan dut, que pinta de guapeo. Hola izan da. Gehien entzun izan dudana da hori. Eta orain egia esan, asko gustatzen zait, orokorrean gustatzen zait musika, dena. Baina hori gehien rapa eta orain entzutu da asko reggaetoia ere. Bai. Me gustatzen zait, etxean egoteko ez, baina hola, txogadak egiteko bai. Claro, hori da, gero parrandan lagunekin, edo bai. Ni jartzen hau posik. Ni astelen batean noa goizeko bosterritan lan egitera, eta jartzen dut kotxean reggaetoia eta ni noa posik. Eta da astelena goizeko bosterria, baina ni nago posik. Hori da. Guten naiz, alai, ez dakit. Da, beste sentsazio bat, ez? Bai, igual beste momentu batean nago más reflexibo eta pues, entzutu du rapa, o entzutu musika lasaiagoa, o... Kontzertuetara jutezea. Ez, enaiz sekula egon. Ez? Ez da kontzertuako. Agian igual jaitan edo txosnatan jartzen dituzten, o zean, Hondarribin... Taulatu. Bai, hori da, hor jartzen dut, jartzen dituzten kontzertuta, baina ez, enaiz inoiz jun ni ezakin horren kontzertura. Baina, zaletasunak edukiko dituzu. Bai, orain adibidez juten naiz gimnasio asko. Eta, entrenatzen ditut pesak, nire kontu eta kulturismoa gustatzen zait asko ikustekoa bai. Iruditzen zait oso sakrifikatu ere eta baloratzen dut asko beraien izateko ere. Bakizun honen ikusten kulturista bat lehenengo ez. Baina, ondagoebitzen gaitu zea. Endaia eta geho dagoen San Juan de Luz, edo Sokoa. Geho. Egi txiki bat, hain ezaltatzeako. San Juan de Luz eta geho, igual. Hor ikusten nuen kulturista bat, eta egia da lan asko egiten dutela. Azkenean, gehiengoa jendea pentsatu du kulturista batean, eta pentsatu du asko entrenatzen du. Niretzat, nire ikuspuntutik bintzat, gehiago da likadura eta deskantzua. Zibugo, esan genuen, zibugo nahitzen, eta agauna utzi duzu, orain agaunik gabe bizitzea, lanean bizitzea. Zeago aldatuko zitzaizu, baina zer egitea gustatuko litzatzuko ezakit, hemenik 5, 10 urtera. Orain bizi naizen moduan oso pozik bizi naiz. Bai. Arrauna asko eman dit, baina ere oso esklaboa da. Eta orain badut bizitzeko libertade hori eta lasaitasun hori asteburu hontan nahi badut nonbait egun lagun batzukin posible dutin. Gaur arratsaldean ez badut entrenatu nahi posible dutin. Orduan, ematen dizun libertade hori ondo bizitzen da. Ondo bizitzen da. Eta lasaiago sentitzen zea. Bai, azkenean lehen esan duzuna, baduzu konpromesua zurekin eta taldearekin. Orduan, beti badaude egun txarrak, eta nahiz eta egun batean igual mentalki zuregatik esan enaiz joango entrenatzera, taldekidengatik juten zera. Eta alik eta aurpegi honen jartzen duzu, eta alik eta hoberen amate duzu, ze beraiek bere egun txarrean gauza bera dintzuten. Orduan... Ugatzeko kezkak. Zuko ere kezagatik kezkak
pila izango zenitun, adibidez, zentzuria loak entzen zuten memoriak, zakaskatzen zaizu patxi, Orain edo arraun egiten duenean? orain. Orain gauza gutxi. Oso lasai bizi naiz. Leno gehiago, Leno gehiago. adibidez. Leno arraunakin loak entzen zidana pixu ematea zen. Baiz, ni banun arazo bat. Arrauna da ia txirrindularitza bezala, onera ustez behintzat, batio kilo. Orduan, ni banitun bi aukera, lehenengo taldean egoteko, beti gora behiratzen, ero batioak irabazi, edo pixua jetxi. Eta batioak irabaztean, nire ikuspuntutikan, beti gehiago kostatu izan zait, pixua jeistea baino. Eta pixu jeiste hortan, pixkat burua galdu nun, eta geroz eta gutxiago jaten nun, eta iritsi izan punto bat, ni negola ondo janariarekin, nire harremana janariarekin nintzen ona, ze negon puntu hortan borrokatzen beti baskularekin. Eta bukatu nun barbaridadeak egiten pixua emateko, eta ez klubak exigitzen ziralako, baizik eta nik banekielako horregoteko maila bat eman behar dela, eta jakinda batiotan maila horien nula ematen, ni negon prest egin behartzen egiteko pixu hori emateko. Izan daitezke antsiedadea edo obsesioa edo olako gauzak. Guztiz, bai. Ni momentu hortan guztiz obsesionatutan egon arraunarekin eta urte hortan lehenengo taldean mantentzeakin. Nere buruan nere prioridade maksimo hori izan. Eta nola egiten oso haue alako egoerei? Ez pentsatzen. Pentsatzen. Esaten hau egin behar dut eta listo. Eta aurrera. Porque okizu ze asko posten hau zu ezagutzea. Berdin. Oso interesgarria egin kontatu duzuna eta egongo gara. Bai, noski. Bidaliko diego agur bai gure ikuslei. Bai. Agur! Agur!